Lapurdiko kostaldea emisio gutiko eremua izanen da ekainaren lehenetik goiti, azkenean neurria ekainean sartuko da indarrean eta ez apirilan hastapen batean aipatu zen bezala. Ekainaren lehenetik goiti beraz, ibilgailu zaharrenek ezin izanen dute ibili Ameka herritan, Hendaia eta Tarnos artean. 24 urte baino gehiagoko dieselak eta 28 urte baino gehiagoko bertze ibilgailuak, 13.000 auto eta kamioi nunbaitan. Debekua egun guziz goizeko 6-etatik arratseko 8 arte. Salbuespen andana dago alere, astean 150 kilometro inguru egiten dituztenen zaten dezagun. On est dans un principe de justice sociale et de protection de la santé. Justizia soziala eta osasuna zaintzea biak uztartzen ditu araudi berriak hautetxien hitzetan, izan ere airearen kutsadurak eragin zuzena omen du 57.000 eriotzegin Frantzian urte guziz, 120 eriotzekin hemen berean Ipar Eskualerian. Plantan ezarriko dira neurriak pertsona horiek laguntzeko, hau da autozaharrak dituzten pertsona horiek laguntzeko kriterio sozialen arabera. Martxoan bozkatuko da hori. Egan behar dena da osasun publikoaren aldeko neurri bat dela. Europako arauetatik Frantziako estatuak transposatu dituen arauetatik pasatua. Ta hemen aplikatu behar oraina, iduriz solako eremuetan kutsadura erdira tapaltzen da. Elkargoan dauden hautetxien 60% bozkatu du emisio gutiko eremuaren araudiaren alde. Hoi ez palin badugu gaizak egiten, goe haurentako utzen dizugu. Eta deja paketutzi dizugu goe haurentako. Eta nik ez dita halusten goe haurentako. Berdan untibaitik hasi, gogor da hastia, mena nik bozkatu dit. Hemen, iparaldean beste hiri gune guzietan bezala, poluzioaren ondoruak badakigu zer diren osasunaren gan. Eta bereziki aire hartzeko zailtasunak, gazte edo jende sarrentzako, baita ere minbizia, maleruski edatzen ari da, momentu honetan. 214 ordezkarien artean 96 alde beraz, 27 kontra eta 64 abstentzioa hautatu dute. Je veux souligner par mon vote et mon abstention. Eta abstenitu direnen artean elkargoaren presidente orde hau Frantziako estatuaren kontradikzioak agerian usteko, arau berriak bazterrean uzten dituelako Baionako portua, Miarritzeko aireportua eta 2 autobideak gainerat, ez du begionez ikusten elkargoak diru laguntzak ematea zaurgarrieneri. Eta preseski 50 bat herritarrek protesta hau egin zuten larun batean elkargoaren biltzarraren karietarat. Cette loi est une loi d'exclusion. Haserrea gero eta ondiagoa da, arau berriak jende humienak baztertzen dituelakoan. Elkarte batzuek ez dute baztertzen, elegitea orkestea azpimarratzen dute, hautetxien 60% babesa baizik ez duela izan. C'est du pipeau. Les motards en fait ne sont pas tout à fait contents de ce qui se passe ici. Motozaleak ere kesu, talde bat baino gehiago mobilizatua beraz. Gogoratu, kriterikurra eskura izan beharko dela, dena den oraingoz ez da batere argi kontrolak nork eginen dituen.